Olerso Josagu, Madiro Ladena. Intentzioarekin igatxegitera. Aditudu anean, Jesus jaio dala. Azterka etori da. Beri ematara. Horra, horra, gure olentzero. Pipa hortxian duela, eserita dago. Kapoiak ere baitu, arratxatxuekin. Bia merienda txeko, botia durakin. Olentzeru buru handia, entendimentuz jantzia. Batarazean edan omen du, amararuko zagia. Bai urde tripaundia, tralala, tralala. Bai urde tripaundia, tralala, tralala. Ator, ator, mutxire txera, gaztainak tximelak jatera. Gabon gaua ospatutzeko, aitaren tamaren ondoan. Ikusiko dur aita barezka, amare posatxe ginez. Eragio mutil aurreko danbolin horri. Gazteriak ere atien. Gaztainak ere artean. Txipli txapla pun. Gabon gaua posik igaro. Daigo. Bravo.